Eta aipatu nizuen, han Lamiako izeneko auzo bat dela, Leioan, hementxe duzue, eta hauxe asmatu zuten ibilaldia zela. Eta Prudentzia Lamiaren historia, eta gero Lamiak hori izena ematen dion historioa, azpian hortxe jartzen du. Asteburu honetan, justu Barikuan, ostiral gauean egin zuten, Lamiakoko Lamien maskarada, oso berezia da, maskarada berezia da, 1979an hasita egiten dute, urtero, utxik egin gabe, eta giro berezian ospatzen dute gainera. Atsedenaren ostean, gu hemen, orain Lamiakoko maskarada.